Irakez Esnal hilda 74 urtekin Donibane Loizunen. Euskal preso ja 2022an askatu zuten 32 urtez espetxean izan ondoren. 1980 urtean atxilotu zuten Unai Parotekin batera Parisen etako Argala komandoan parte hartzea leporatuz. 1987an epaitua izan zen Parisen. Elak Osakidetzak osasun mentaleko sare publikoa desegin nahi duela erakunde sanitario integratuan txertatzeko salatu du. Prozesuaren gardentasun eza leporatzen die sindikatukoek, eta erabaki honek hainbat langileen lanpostuak arriskuan jarri ditzakeela ohartarazi dute. Azpeitin antolatutako arnasguneak hizkuntza gutxituen biziberritzean konferentzia bukatu egin da gaur. Jardunaldietan biziberritze prozesuak atzera egin duela ondorioztatu dute, hala ere arnasguneak sendotzeko neurriak sendotu egin behar direla adierazi dute eta horretarako hainbat politika transversalak lehen lerroan jarri behar direla hausnartu dute. Gabon guztioi eta ongi etorri urriaren 17ko albistegira. Pasaden asteazkeneko mobilizazioaren harira, Gernika Palestina plataformak balorazio positiboa egin du honen inguruan. Euskal Herriko 4 hiriburuetako herritarren konpromisoa txalotu eta datozen ekimenak aurkeztu dituzte. Urriaren 15ko mobilizazio ugari egin ziren Hego Euskal Herrian Palestinaren alde eta genozidioaren aurka. Gernika Palestina plataformak balorazio positiboa egin du ekimen honen inguruan. Elkarteak azpimarratzen du 200.000 pertsona inguru batu direla Hego Euskal Herriko 4 hiriburuetan. Arratsaldean bakarrik 59.055 pertsona zenbatu dira. Honela, Euskal gizartea konpromiso sendoa hartu duela Israelekin harremanak eteteko eta batez ere Palestinari babesa adierazteko adierazi dute. Horregatik, plataformatik gonbidatzen die nork bere ahalmenarekin konpromiso hura betetzeko eta nazioarteko arauen betetzea aldarrikatzeko. Hori dela eta, bi ekimen aurkeztu dituzte plataformakoek. Alde batetik azaroaren 8an Donostiako Miramar jauregian Palestinarekin bat konpromiso bat ekimenaren aurkezpena egingo da. Bestetik, azaroaren 15ean Euskal Selekzioa Palestina partida egunean elkartasun martxa deitu dute Gure Esku eta Gu Ere Bai plataformekin batera 5:00 aurrera Arriagatik San Mamesera. Jala Nafarroa Palestinarekin plataformak larunbat honetan hilak 18:00 Iruñeko zitadelatik kalera irteteko deia egin die herritarrei. Gobernuei nazioarteko eskubidea bete dezatela eskatzeko eta Palestinako herriari babesa adierazteko. Jala Nafarroa Palestinarekin plataformak larunbat honetan hilak 18:00 arratsaldeko 6etan Iruñeko zitadelatik kalera irteteko deia egin die herritarrei. Gobernuei nazioarteko eskubidea bete dezatela eskatzeko eta Palestinako herriari babesa adierazteko. Ostegun honetan egindako agerraldian, Jala Nafarroak gogorarazi du Gazan eskatutako suetenak ez digula sinestarazi behar bakea gertu dagoela, ezin baita bakerik egon justiziarik gabe. Gure metodoak beti ere indarkeriarik gabeko erresistentzia zibilikoak. Zeren violentzia baita Israelgo estatuak erabiltzen duena. Helburua Israel isolatzea eta bertako jendea izaera eta historia ezabatu arte hainbat hamarkadatan zehar Palestina odoluzteko izan duen zigorgabetasunarekin amaitzea. Plataformak Israelen zigorgabetasuna salatu du eta gobernuei eskatu die genozidioari eta apartheid erregimenari amaiera emateko. Israel lurralde okupatuetatik erretiratzera behartzeko eta Palestinako herriak autodeterminaziorako eta errefuxiatuak itzultzeko duen eskubidea onartzeko. Bestalde manifestazioan parte hartuko du Goreti Sarasibar Global Sumut flotillako kideak, Gazarekin elkartasunez nabigatu duen nazioarteko ekimenak.
Larunbat honetan kaleak betetzeko eta mobilizazioari denboran eusteko deia egin du plataformak. Palestinak irabaziko duela eta nazioarteko elkartasuna inoiz baino beharrezkoagoa dela sinetsita. Donostiako Aiete jauregia mugarri edo gertaera historikoen testigo izan da. 2011ko urriaren 17an Euskal Herriko gatazka konpontzeko nazioarteko bake konferentzia egin zuten. Konferentziak ordezkari politiko eta eragile sozioekonomiko anitz elkartu zituen. Bertan, konponbiderako osagaiak aurkeztu zituzten bertako zein nazioartetik etorritako ospe handiko pertsonek. Handik 3 egunera Aieteko konferentziari erantzunez, etak adierazpena egin zuen borroka armatuaren amaiera iragarriz. Gogora dezagun. Aieteko konferentziatik eta ondoren goetaren adierazpenetik 14 urte igaro dira. 2011ko urriaren 17an Donostiako Aieteko jauregian Euskal Herriko gatazka konpontzeko nazioarteko bake konferentzia egin zuten. Handik 3 egunera Aieteko konferentziari erantzunez, etak adierazpena egin zuen borroka armatuaren amaiera iragarriz. Bide berria ireki zuten garai politiko berria zabaltzeko nazioarteko laguntzan bertan izanik. Aiete ikustarazten duena da, nazioarteko babesa Euskal Herriko gatazkaren konponbidearen bide hortan, ez? Donostiako Aiete jauregia mugarri edo gertaera historikoen testigu izan da. 2011ko konferentziak ordezkari politiko eta eragile sozioekonomiko anitz elkartu zituen. Bertan konponbiderako osagaiak aurkeztu zituzten, bertako zein nazioartetik etorritako ospe handiko pertsonek. Horretarako baina testuinguru jakin bat eman zen. Aietera heldu aurretik aurrekari garrantzitsuak egon ziren. 2010ean, Bruselako adierazpena egiten da, horbe babes bat adierazten da eta enplazamendu bat egiten zaioetari etak erantzuten du, lehenengo sueten ematen da, Ezker Abertzaleak ere egiten du bide demokratiko eta politikoen aldeko apostu eta argia, orduan sortzen dira ja baldintza horiek 2011 urtean, baldintza egoki batzuk ematen ziren, aukera eremu batzuk ziren, halako bake konferentzia bat bultzatzeko. 50 urte baino gehiago iraun zuen biolentzia amaitu eta bake iraunkorra eta justu eskuratzeko helburuarekin 5 puntu adostu zituzten Aieten. Etari jarduera armatuaren behin betiko amaiera eskatu zitzaion, dei egin zieten Espainiako eta Frantziako gobernuei gatazka armatuaren ondorioi modu egokian erantzuteko eta kudeatzeko, gatazka konpontzeko biktima guztien aitortza egin behartzela jasotzen zuen 3. puntuak, elkarrizketa bideratzen laguntzeko eragileak eta ordezkari politikoak bilzitezen iradoki zuten gai politikoak eta gaiarekin zerikusia zutenak eztabaidatzeko gatazkari gabeko aro berria sortzen lagun zezakelakoan. Azkenik gomendio horien bideratzea aztertzeko jarraipen batzordea eratzeko prestutasuna adierazi zuten. Aiete mugarria izan zen eta konferentziaren ostean aurrera pausoak eman ziren. Aieteko adierazpena eta 3 egun ondotik, etak azkenean adierazten du bere jarduera behin betikoz amaitutzat ematen duela, ez? ETA ha decidido el cese definitivo de su actividad armada. Alde batetik dugu adierazpena 2011an, gero armagabetzea etorri zen, gero eta disolbatu zen 2018an, beraz aurrerapen asko egon ziren eta lortu ditugunak azken urteetan, gauzatu egin durenak, gero bat ditugu alderdi politikoak, Bildu, Bildu, gaur egun legezkoak dira, eta publikoaren babesa dute, erbesteratu batzuk itzuli egin dira, eta gero autonomia erkidegoko gobernuari iritsi zaio espetxeen eskumena bere eskuetara. Aurrerapenak bai, ez ziren ordea adierazpeneko puntu guztiak gauzatu. Hemengo urratsa unilaterala izan zen. Hori izan zen behar bada gure bake prozesu honen ezaugarritako bat, ez? Eta bere adierazpena ematen du modu unilateralean, bai? Etaren aldetik oso bizkor erantzun ziguten, esan ziguten baietz, baina gero gobernu aldaketa bat etorri zen, eta gobernu berriak alderdi popularrarena, eta boterean zegoen alderdi berri hori ez zegoen prest negoziatzeko. Hutsegite klasikoa izan zen, aldaketa gobernuan eta horrez aldio egin zuen bakea sortzea, bakea egitea gero. Esaten zen, bakea ez du honek ekarri, ez da honegatik iritsi. Bakea iritsi da garaitu dugulako. Eta garaitu dugulako.
Esango nuke hori zela jarrera. Uste dut ez zeudela prest armagabetzerako. Gobernua etzegoen prest armagabetze bat gertatzeko baldin eta beraik ez bazituzen arma horiek jasotzen. Powellek hasieratik konponbiderako garaiaren eta galtzailearen ideia errefusatu zuen. Nahi dugun bakea iraunkorra izan dadin, beraz garrantzitsua da ez garaileak eta galtzaileak izatea hartze bezala berriro hasiko dira borrokan. Eta egia esan larrutu egin ninduten Espainiar prentsan hain gauza polemikoa esan nuelako. Zen oski Espainiako gobernua insistitzen ari zen terroristek galdu egin bertzutela. Aieteko konferentzia egin eta 10 urtera protagonistok Donostian elkartu ziren berriro ere Euskal Herri osoko ordezkaritza zabalarekin. Ordutik aurrerapen handiak egin dira, baina osatu gabeko bake prozesua izan zela diote. Asteazken honetan gizon batek emakume bat hildu zarautzen. Erakundeek euren gaitzespena adierazi dute eta mobilizazioa deitu dute ostiral arratsalde honetan. Asteazken honetan gizon batek emakume bat eraildu Zarautzen. Ertzaintzak 57 urteko gizonezkoa dagoeneko atxilotu du eta giza hilketa delitua egotzi. Naiz eta poliziak ez duen argitu heriotzak indarkeria matxistarekin lotura izan duen, Zarauzko udalak hilketa matxista izan dela baieztatu du eta adierazpen instituzional bat onartu. Horretan hilketaren gaitzespen gorena eta sentitzen duen sumindura sakona adierazi du. Emakumeen aurkako indarkeria mota guztiak giza eskubideen urrak eta larri eta onartezinak direla ohartaraziz. Gipuzkoako Foru Aldundiak bere aldetik ahotsa inoiz baino ozenago altxatzeko momentua dela adierazi du eta hilketaren inguruan bere haserre eta gaitzespen sakona argi utzi du. Emakundek ere aurreko erakundekin bat egin du eta elkartasuna eta laguntza eskaini die eraildako emakumearen familiari eta gertukoei. Gogoratu du gainera emakumeen aurkako indarkeria mota hau menpekotasunaren eta emakumeen eta gizonen arteko ezberdintasunaren adierazgarri latz eta gogorra dela. Eudelek udalen elkarteak azpimarratu du tragedia honek erakundeek eta euskal gizarte osoak duen erantzunkizuna berresten duela. Ostiral honetan udalak deituta egingo dute agerraldia eta manifestazioa Zarautzen. Herritar guztiak hoietan aktiboki parte hartzera gonbidatu dituzte. Sakana inguruan sortu berri den Sakana Bizirik plataformak Olatza Gutian dagoen Cementos Portland Balderribas lanteki zaharrean hondakinak erretzeko saiakera salatu du. Ekintza hori lurraldaren eta osasun kolektiboaren aurkako eraso berri bat dela adierazi dute. Nafarroako Sakana eskualdean Sakana Bizirik plataforma izeneko herritarren mugimendu berri bat sortu da Olatza Gutiako Cementos Portland Balderribas lantegian hondakinak erretzeko planaren aurka dagoena. Ekimena enpresak baterako errausketako probak egiteko baimena eskatu duela jakin ondoren etorri da. Eta bizilagunek uste dute hori ingurumen eta osasun arriskularria dela. Plataformako kideek salatu dutenez, zonaldeak duela urte batzuk itxitzat eman zuen gatazka berriro irekitzeko saiakera bat da. Oposizio sozial indartsuak antzeko proiektuak geldiaraztea lortu zuenean. Ohartarazi dutenez, valorizazio energetikoa argudiatuz, enpresak zementu fabrika ezkutuko erraustegi bihurtu nahi du. Airearen kalitateari eta herritarren osasunari eraginez. Sakana Bizirikek gainera Nafarroko gobernuaren isiltasuna kritikatu du. Orain Carlos Slim enpresariak kontrolatzen duen multinazionalari izapideak erraztea leporatuta. Bere ustez, proiektuak lurraldearen ongizatearen gainetik interes ekonomikoak lehenesten dituen politika islatzen du. Kolektiboak baimena baliogabetzea eskatu du eta ekonomia zirkular erreala bultzatuko duten neurriak exigitu ditu. Hondakinen murrizketa, berrerabilera eta kontsumo arduratsua. Era berean, dei egin die inguruko udalei eta herritarrei Sakanako etorkizun garbi eta iraunkorra defendatzeko. Eusko Jaurlaritzako mugikortasun jasangarriaren sailak parte hartze prozesua jarri du martxan aldieretako trenei izen aldatzeko. 3 aukeren artean bozkatu ahal izango da ireki atarian urriaren 19 arte. Urtea hastearekin batera Eusko Jaurlaritzak aldirietako trenen eskumena jaso zuen, Arabako linea martxan jarri eta orain aurrera pauso bat eman nahi du, eta izen aldatu nahi die aldirietako trenei eta horretarako 3 aukera eman ditu, Lotu, Besaide eta Lurbil.
inkesta bat zabaldu dute Irekian, jendeak izena erabakitzeko. Gu Bilboko kaleetara urten gara, ia jendeak sei izen jarriko lioken jakiteko. Eusko Jaurlaritzako mugikortasun jasangarriaren sailak parte hartzeko prozesua jarri du martxan aldirietako trenei izena aldatzeko. 3 aukeren artean aukeratu dezakete herritarrek Irekia atarian, lotura terminoari egiten dio referentzia, Besaide, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa batzen diren tontorraren izena da eta azkenik Lurbil, sustraiekin eta hurbileko lekuetara iristearekin dago lotuta. Besaide? Pues uste dut lotu. Gustatzen zaidala gehiago, baina egia esan, ez gustatzen bat ere ez. Besaide. Urte berriarekin batera jaso zuen Eusko Jaurlaritzak aldirietako trenen eskumena eta lehenengo urte honetan mugikortasun jasangarriaren saila lanean ari da zerbitzuan hobekuntzak egiteko eta horrekin batera aldirietako trenek etorkizunean izango duten izenari buruzko erabakian parte hartzera animatu ditu herritarrak. Urriaren 19 arte erantzunal izango zaio, zer izen eman nahiko zenioke Euskadiko aldiriko trenei galderari. Lezoko ondarea bildu eta gaztetxoenei transmititzeko helburuarekin mapa interaktibo bat osatu dute. Herriko txoko eta pertsonaiak, naturguneak, eraikinak eta askoz gehiago jasotzen ditu eta modu erraz eta interaktiboan erabil daiteke. Proiektuaren xehetasunaren berri eman digute Eneritz Arruti Lezoko zinegotziak eta Itziar Salaberria guraso elkarteko kideak. Lezoko txoko pertsonaia eta eraikin nagusiak ezagutzeko mapa bat sortu dute, Errota guraso elkarteak Pasaia Lezo Lizeoaren laguntzarekin eta udalaren babesarekin osatu du. Udalak Errotarekin batera, guraso elkartearekin batera, ekainean aurkeztu genuen mapa hau. Mapa hau kokatzen da Lezoko herriaren txoko pertsonaia, naturgune eta hainbat eraikinak inkluso aurkezteko proiektu bezala edo ezagutarazteko proiektu bezala. Mapa hau koloreztatzeko da, alegia horrekin jolasteko, transmititzeko, azkenean Lezoko memoria transmititzea ere bada. Proiektu hau esan bezala Errota guraso elkarteak sustatutako proiektu bat da, Pasaia Lezo Lizeoaren laguntzarekin gauzatutakoa, baina udalak beti mantendu du edo eutsi dio horri, herritarrek edo herri proiektuak babestea, diruz laguntzea edo bestela laguntzea, dituen baliabideekin laguntzea, eta batez ere Lezori ekarpena egiten badio, Lezoko herritarrak aberazten baditu, are gehiago. Izan ere, Lezoko herria nahi dugu izatea herri hezitzaile bat, euskalduna, parte hartzailea, horregatik elkarteek egiten dituzten proposamen eta proiektuak babestuko ditugu beti eta honekin batera gonbidatzen ditut gainerako proiektuak ere aurkeztera eta lantzera. Piskat mapa kokatzeko nondikan sortu den, Errotak egin genuen halako hausnarketa txiki bat Errotan, eta pixka bat ikusi genuen nahi genula egon herriko kultur bizitzan parte aktibo bezala. Bestetikan ikusten genuen genitula behar batzuk eta behar horiek lortzeko, dirua lortzeko edo, pentsatu genuen mapa bat egin genezakela. Pirritx eta Porrotxek bere garaian Euskal Herriko mapa bat atera zuten eta mapa ua eredu hartuta, Lezon ere antzeko zeozer egin genezakela. Gero egia da, mapa handitzen joan zela, eta ikusi genuenak kaso, bazela material bat herri guztiari zabaltzeko modukoa. Eta orduan, udalari erakutsi genion. Mapan prozesua, behin ideia edukita mapa bat egingo genula, erabaki genuen ze elementu, ze eraikin, ze pertsonaia sartuko genitun. Gero, pertsonaia eta eraikin eta elementu bakoitzari zenbaki bat jarri genion, eta maparen atzekaldean zenbaki horrekin bakoitzari zegokion azalpen bat. Mapa handitzen joan da, elementuak gero eta gehiago. Orduan, pentsatzen dugu artefaktu interesgarri bat sortu dela, mapan agertzen den puntu bat da Iparragirre erreka. Izen gehiago ere baditu, baina guk mapan Iparragirre erreka bezala aipatzen dugu. Hemen azpitikan pasatzen da, eta maparen azalpenetan dagoen ezaugarrietako bat da, naiz eta gaur egun eraikin batzuk eta ez dauden,
erreferentzia egiten zaiela. Eta adibidez, Iparragirre errekaren azalpenetan agertzen da, hemen bazela garbitoki bat gaur egun ez dagona. Badaude baita ere, memoria historikoari lotutako lekuak, izan daitekela Sotxoko lo lekuak adibidez, edo barrakoiak, Iparragirreko barrakoiak, badaude pertsonaia esanguratsuak ere bai, Miren Gezala, edo Koldobike Gezala, edo Patri Urkizubea ere, badaude elizak, naturringuruak, errekak, denetik pixka bat. Eskerrak eman noski parte hartu duten guztiei, izan ere proiektu hau hezkuntza foroan aurkeztu zen eta hezkuntza foroan ere zabalkundea ematea proposatu zen eta horrekin bat egin zuten eta errotari, Pasai Lezolizoari eta bai hezkuntza foroan parte hartzen dutenei eta bestelako bidelagun guztiei eskerrak ematea udalaren partetik hau gauzatzen laguntzagatik eta hau besteagatik. Esan behar dugu, guk ez degula ikerketa lanik egin. Hemen dagoen informazio guztia, lehenago beste jende bat artxibotan, etxez etxe, informazioa biltzen eta testigantzak biltzen ibilizelako badagola. Orduan, esker bat haiei eta aitortza bat haien lanai. Ostegun honetan aurkeztu dute Durangoko azokaren 60. edizioa. Atzoko agerraldian Iratxe Reparazek kartelako diseinuari buruz hitz egin zuen. Aurtengo edizioak abenduaren 5-tik 8 arte irango du. Durangoko azokak 60. beteko du aurten eta milaka euskaltzaleren topagune izango da berriro ere abenduaren 5-tik 8. Guztion artean Durangoko azoka euskaltzale eta kulturazaleen topagunerik garrantzitsuena bihurtu dago. Alkarregaz bihurtu daigun orain Durango hiri osoa kulturaren plaza. Gerediaga elkartea da aurtengo edizioan buru belarri, ezusteko eta berrikuntzekin, 60. inflexio puntua izango da dena den, eta aurreko ediziotan egiteko moduari eutsi eta berrikuntzak txertatuko ditu. Eta lehenengoa, leloari dagokiona. Urtero lelo berri bat plazadatzeak ordea egin du bere bidea. Da markak heldutasuna eskuratu du, eta uste dugunea dela geure burua izendatuko duen lerroburu bat hartzeko. Aurrerantzean, lerroburu hori kulturaren jaialdia izango da. Da kulturaren jaialdia. Bigarrena iruditeriari dagokio. Orain arte bezala, sortzaile batik kartel edo irudi bakar bat eskatu beharrean, iruditeri bat sortzeko enkargoa egitea erabaki dugu. Kartel batek mugatutako irudi batetik unibertso oso batera salto egiteko anbizioarekin. Eta hain zuzen aurten Iratxe Reparaz artistari egokitu zaio iruditeria osatzea. Lehenengo gauza, 61 marraztea izan zen. Eskuz, libreki, naturaltasunez. Eta marrazten ari nitzela, konturatu nitzen ez zela soilik zenbaki bat. Ibilbide bat zen, mugimendua zuen forma bat. Moldagarria eta hortik abiatu zen ideia osoa. Hainbat kartel eredu izango ditu aurtengo azokak, azoka ezin delako irudi bakar batean laburbildu. Hori gutxi ez eta gainera Beñat Gaztelurrutiak iragarri du Palestinarekiko hainbat ekimen egingo direla. Ez da erraza jaialdi bat antolatzea munduan samina edatzen ari den aldi honetan. Kultura erdigunean jartzea inoiz baino beharrezkoagoa den arren. Hori dela eta aurtengo Durangoko azokan ere, presente izango dugu Palestinako herria. Bai prestaketan, bai azokako egunetan, genozidioa salatzeko eta behin betirako gelditzeko deia luzatuko dugu. Eta euskararen egoera kezkagarrian eragiteko dei egin dute. Orain 60 urte piztutako sua, eskurik esku ekarri du Durangoko azokak gaur arte. Balio dezala zu horrek, eta zu horren beroak, haren inguruan batu gaitezen, eta aldatu dezagun guztion artean euskarak bizi duen larrialdi egoera. Hitzordua beraz, abenduaren 5-tik 8 Durangon. Gaurkoan, Monsieur Lecreperen Hanson izi abestiarekin amaituko dugu albistegia. Gogoratu 11aren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela, informazioa zabaldu nahi izan ezkero. Mila esker zuen arretagatik ondo izan eta bihar arte. A ver.
Hey, yo, man, you coming to the club? Monsieur le Crêpes in the town. Everybody wants to come around. He's got that champion sound. Esa ya solako bat non da. Yeah. I step into the ring. Isidro Gaztañaga Hanson bizi. Beude gugan ez daudenak beste kaldala bizi. Bihotzeko batek emanda edo min biziz. Lakiaka denon zaia xike isi. Kendu txapela, burua dantzan jartzeiat lowrider bat bezela. Batzui aztu zaie beste batzui esker daudela. Denbora azkardi joan edadekin, nastu zaizkit azken aldin gau pasak da gau belak. Bilatzen juntzaizkit espuelak, biltzetut zepelak. Jasotan hau epelak, enaizelako epela. Atzota gauratzetik entropela, ez dau indanetzat trokela. Nolako eskola lako kela, mafela. Buruk ez daukan nahi ezin heldu lepotik. Ustu palanganak eta jantzi berokik. Let's go kid, askatu aize potik. You hear that sound? Monsieur le Crêpes in the town. Everybody wants to come around. He's got that champion sound. Esa ya solako bat non da. Esan ziten amak aspaldi, zertako hainbeste rima hainbeste esaldi. Labur bildu seme eta esan dena mierda bat dala. Irriparrez esan nion arrazoia zeukala. Baino amanik ez det musika ikiten nikitet txala. Palos chavales, palas chavalas. Parranda zale, markaka zale, notaka palen, botata bale. Metele, bokato di cardinale, originale, pecorino ta guanchale. Dale Juan dale, ezer berrikez, por alegrías con mis chiques. My flow the sickest, soy tan viejo que pegaba en las paredes los stickers. Gelditu HT eta nuklearrikez. Dale al speaker, keep clean la cuisine. Ez dauzu bezelako inor universo guzin. Jarri babarrunak egosten sutxikin. Da zerbeza freskatzen, ospatzau. Monsieur le Crêpes in the town. El niño chakra y la casia en el building. Everybody wants to come around. Beti bizirauten simauran el basinkin. He's got that champion sound. Saiatzen nahi da baino zepena ezin din. Esa ya solako bat non da. Mad combination kanutota keita. Arroio Ibsen tale krepe kanute eta keita. Egia esan dasko zobeto nau eseita. Urte batzuk baieiaz dauzketela hogeita. 1984 the fucking nine. Enaizoitzen oietik heikitzen on time. Espaldi maiz altxatzen nik ezin goñat iraun. Baino alare torri naun. Monsieur le Crêpes in the town en la city. Donosti titi, mucho guayón, poco graffiti. Herria juntza jogirik etorri jentokitik. Diru azkardi joa gu poliki. Aldatua giro azken bolatan, ta ez dakit nik nolatan. Turista baino txaiago daunago senkolatan. Ez da josten olata, ola relato bat nolatan. Hainbeste hotel dauden hiri baten daude hainbeste kalen botata. Kola y plata, eneko goia lotu ondo zure korbata. Ezin esan ez dezunik irabazi soldata. Parke tematiko baten alkatea zeata, plata y coca, la vida loca, yey. Botalle su vistazo bat Donostiko kalei. Mucho madero, mucho guiri, pero poca ley. Mucho gabacho que ha venido a ver a Roca Rey. Lo que no te cuentan de Donosti seguro. ¿Quién está detrás de Cote Cabezudo? Su lado oscuro, otra vez. Seis ahí yo no es el. Bastu.